AOCHA.info. Aurrera pauso bat egitea ezinbestekoa ikusten genuen gaur, Santxasun, Euskal Herri langileak eman duena. Hori buruan izanda, Euskal Herriari indar errepresiboen eta errepresioaren aurrean antolatzera deitzen diogu. Ospatik, mezu argi bat helarazi nahi dugu. Erreprimitzen gaituztenekin bizikidetza faltsu bat inposatu nahi diguten arren, ez dutela lortuko. Justizia erreala baita elkarbizitzarako beharrezko baldintza eta sistema hau sufritzen dugunontzako ez dago justiziarik. Iraganeko denbora, bizirik dirauen denbora, azalean hitzatuta daramaguna. Sorginaiek garagun guztiok, erekeak terroristak komen gara, berriz ere, historio bera. Pertsonaiek itxura aldatu dute, izaera, bera, ordea. Sustraiak moztu nahi izan zituzten, aziak han eta hemen ernatu dira. Dantzan, erritmo zahar ahaztuekin dantzan.
herritik jaiotzen. Ospa herria da. Eta osparen kontrako erasoak, herri langilearen kontrako erasoak dira. Ez gaituzue garaituko, ez duzue herri langilea garaituko. Horrein guztien azpitik, errepresio ororen gainetik, indar errepresioak, ospa hemendik.